Arratsaldeon, Asier Larretxea idazlea naiz. Honako honetan euskarazko poesia liburu batekin heldu natzaizue. Miguel argitaletxerekin batera argitaratutako liburuarekin, batzuen ametsak bertzen zelai zulatuak du izenburu gisa. 12 urte direla Baztan Gibelean utzi eta Madrilen bizi naizela. Eta, azkeneko urte guzti hauetan, bai euskaraz eta baita gaztelaniaz eman ditut argitarazten bait liburu. Eta honako honetan poesia liburu batekin heldu naiz, berez nire erosotasunean edo nire estetika ohikoenean, ezta? Poesigintza hasiera-hasieratik jorratu baitut eta bertan eroso sentitzen naiz. Honako liburuan, batzuen ametsak bertzen zelai zulatuak liburua bi ataletan banatua dago. Lehendabiziko atalak izenburu bera du, batzuen ametsak bertzen zelai zulatuak dira. Eta bertan liburua Josean Artze poetaren aipu batekin irikitzen da, eta honako audio. Ez dago nork bere buruarentzat zulatzen duen zuloa baino sakonagorik. Apropos iruditu zitzaidan liburua irekitzeko, eta gero bertzalde, Brasilgo poeta gazte baten hitz batzuk hartu nituen lehenbiziko atala irekitzeko, eta honako audio Marcio Andrek. Hitz bakoitza, sandutegi bat, asmo bat, norako bat da. Lehendabiziko atal honetan, landu nahi izan dut, tentsioaren bidez, talkaren bidez, eta berez mundu mailako iskanbilak eta arazoak, gatazkak aintzat hartuta, perspektiba horrekin landu nahi izan dut ere, perspektiba individuala eta gure lurrera ekarri ikusmira hori. Eta beti ere, txikiagautzen gaituzten simbolo eta elementu hien inguruan jirabiraka, ezta? Berez, nolatan aurrak izan ginela edo jaso dugun heziketa zehatz hori tartean, kasu honetan oso, nire kasuan oso katolizismotik emana, saiatu naiz moldoiek puskatzen. Hau da, moldoietan sartzen ez ziren pertsonen inguruko gogoetak egiten, eta irekitasun batetik. Nolatan bagauden pertsona batzuk, ez garen konbentzio batzuetan sartzen, molde batzuetan sartzen ahal, eta horien inguruan nola saiatu garen dardarazten edo puskatzen bederen txikiagotzen eta ersten gaituzten pentsamendu, joera eta izateak, ezta? Orduan, hildo horretatik, egin dut lehendabiziko ataleko bidea luzeena dena, eta gero liburuaren bigarren atalak laburrena denak larreta zaskatu daino ibilkera pixu izanen dugu du izenburu gisa. Bertan Herta Müllerren amarratz ez dira utopia batean bilakatzen du aipu gisa irekitzen, eta bertan liburuan presente dago naturan elementuak, mistizismo bat, simboloen emergentzia bat, baina egia da azkeneko atal honetan egiten dudala batik bat landa eremura, haranera, itzulera, bide horietan barna, paisaia horretan barna, eta beti ere zabaldura batetik. Hau da, poemen bisaia irekietatik, hau da, topaketa batetik. Badago tentsioa, badaude kontraplanuak liburuan baitan, baina beti ere bada bizitzaren gorazarre bat, eta itzultzen den pertsonaren aurkikuntza bat. Norabidekoak tartean eta aurkikuntza bat tartean, ezta? Ez da erresa inondik inora poesia liburu bat azaltzen, kosta egiten zait horiek azaltzen, eta baita ere maite dudalako nik irakurle, entzule eta ikusle gisa ere, irrika puntxu hori baino, deskubrimendu puntxu hori izatea zen nik, poema hauek idatzi ditut noski, baino
eman daitekelako balizko bertze irakurle batek bertze irakurketa bat egitea, eta hori da ere literaturaren eta kulturaren magia ere, ezta? Orduan, batik bat, hortxe, elementu horiek, natura, mistizismo bat, simboloak, konbentzion puskaketa bat, eta desberdin sentitzen denaren, arrotz sentitzen den horren, edo arraro sentitu arazi duten horri buruzko poemak izan daitezkela ere. Hau da, guztiok nola aurkitzen dugun gure tokia mundu honetan. Egia da, badagola tonalitate bat, edo badagola estetika bat, behar liburuan mantentzen dena, baina nik maite dut ere liburu poliedrikoak eta ez direnak gelditzen gai zehatz batean, ezta? Orduan, sakonki elementu horiek daude, eta literaturaren ohiko galderak ere, denbora, distantzia, ausentzia, tristezia, heriotza tarteak, baina egia da, saiatu naizela niri irrika sortarazten edo ni mugiarazten nauten elementu horiek bilatzen, ezta? Batik bat hori dira, eta erran bezala ez ditut poemak kokatu nahi izan, baina argazkin gintzaren bitartez edo zinema gintzaren bitartez ikusten ditugun irudi horiek, atzerrikoak, ekialde hurbilekoak, bildu ditut eta gero saiatu naiz transformatzen eta ekartzen, hona eta ez, azken finean gogoetak, pentsamenduak eta irrikak bertsuak direlako, eta hortaz ere izenburua eta hortaz ere liburua guztia unibertsalagoa delako, eta banatzen gaituzten gauza horiek baino elkartzen gaituztenak presente daudelako, esperientzia ere izan dudalako Madrilen adibidez, ezta? Batzuen ametsak bertzen zelaizulatuak dira, berez bertso bat zen, eta kosta egiten zait gero izenburua biltzea, nire lan egiteko modua organikoa da, oso naturala, ez dut burutan zertara iritsi nahi dudan, baizik eta horretan nabil maite dut trasteatzea, ezta? Eta hola gozatzen dut. Orduan, izenburu honek dio, edo adirazi nahi nuena berez gerra iruditea horrekin, nolatan zenbaitzuk ametsak lortarazteko bertzen lurrak zartarazten dituztela, ezta? Eta hori ekarri nahi nuen egunerokotasunera, nolatan bat eta bertzearen ametsak ez zuten zertan berdinak izan behar, eta nolatan batzuen ametsek zapaltzen dituztela bertzen irrikak, ezta? Eta batzuen igurikapenak badila bertzen soro galduak edo deuseztatutako paisaia bat, nolatan irrika sutsu horiek eramaten gaituzten, baino eramaten dituzten batzuk aitzinetik arpatzen duten guzti hori suntsitzera. Eta hor, dikotonomiari isladatu nahi nuen, gero liburaren baitan idazten joaten nintzen poemek bazutelako sustrai hori, ezta? Hasten nintzen bombardaketa batekin, hasten nintzen setio batekin, baina bukatzen nuen haurtzaroko dinamika batekin. Nik berez poesia gintza dekin topo egin nuen Nerabezaroan. Nerabezaroak ez dira erresak edo norentzat. Eta nire kasuan, eta ez bakarrik poesia, literatura, horitzen ez Lekarozko Institutuko liburutegi horretan, astero liburuak hartzen dituen pare bat, eta niretzat bazen kapsula bat. Bazen egurrezko txabola, etxetxoa, eta gazte-gaztetandik bertan aurkitu dut. Nire kasuan adierazteko modua, nire burua aurkitzeko modua, eta ahotsez, orain egiten dudan moduan, zaila zitzaizkidan adierazpide eta ideia eta elementu horiek modu hortan
isladatzen dituen hasiera batean beharraren bidez, hasiera batean behar esentzialazko baten bidez, horrela ustutzen nintzen, eta gero katartikoa zena joan zen bilakatzen ariketa gisa, edo horrek ere ariketa hori egiten duen bezala, kirolan dela, bertze disiplinetan bezala, moldatzen, eta hasieran ohar solteak zirenak edo inori erakutsi ezin nizkion bertso edo erdibideko hitzak hasi ziren formartzen. Karo, irakurketak tartean, eta, bueno, eta hasi nintzen izaten aukera hortxe, gero gaztetan ohiko literatur saritxoak irabazten, baina aur gisa, gaztetxo gisa, eta, bueno, hortxe, irrika hori, ezta? Eta sortatu zen modu natural batean eta gero denborarekin, argitaletxe desberdinetan, eta horrela, batik bat poesia, eta gero ere bai narrazio gintza, horrela, dela Larremotzetik liburuan, horrelako prosazko liburu lirikoa da, 2004an, 14ean markatu atera ere argitaletxearekin, eta aurten bertan El lenguaje de los bosques. Espasa argitaletxearekin atera dut entsegu moduko bat, entsegutik badu, naturaletik, baina gero egiten dutolako ibilbide familiar bat ere, interesatzen zaidan literatura badelako egiantzakortasunetik edo bederen errealitatetik hurbiltzen den literatura bat, ezta? Orduan, bai, estetika edo genero desberdinekin ere jostatzen nabil, naiz eta poesia izan nire zutarria. Bai euskaraz eta baita gaztelaniaz ere. Niretzat poesia badu behin-behinekotasuna. Hau da, nik modua dutenean atxaldeetan idazteko, nire une izateko musikarekin, eta hortxe, gustora egoteko etxean, poesiak badu, arratsalde horretan lantzeko aukera naiz eta gero birformulatu dezakezu, baina poesia hasi eta bukatu dezaketa arratsalde batean, eta baita moldeengatik eta generoarengatik erresa suertatzen zait naiz eta ez den ariketa erresa poesia gintzazkoa, ezta? Eta pena bada, gizartearentzat berez oso genero urruna da, eta baita ere jaso ditugun irakaspen eta erreferentengatik, baina hemendik egingo nuke gonbidapena bai sarean, bai orokorrean, jendea hurbil dadin gaur egungo poesiara hurbiltzeko ahalegin horretan. Badaudalako oso hurbilak diren poetak, baita ere oso konplexuak noski, baina hortxe, pena bada, berez, eta, ulerkorrak dira ere gustuak, baina batik bat euskaraz oso gutxi kontsumitzen den generoa da, eta hortaz, sorteguna sentitzen naiz Pamielarekin poesia liburu hau argitaratzagatik berez badelako apustu bat. Azken finean poesiak ez du saltzen eta hortxe, minoritarioak garen einean ere badugolako kontrak ibiltzeko askatasuna. Ez gaude zoritxarrez edo zorionez merkatuaren menpeko. Ez dugu hortxe, noski, gustora salduko genituzke hainbat edizio ezta, baina konstiente gara euskaraz poesian irakurleok ez garela inbertze ezta. Eta izan zitezken ere gehiago narrazio gintzarekin edo nobelarekin ezta, baina tira, pixkanaka, baina hortxe. Ez naiz bat ere akademia zalea, oso autodidakta izan naiz beti, denetik irakurtzen dut nire ustez kalitatea edo bederen irakurtzeko merezia duen hori izanik, nire estiloa, nik beti diot, nire poesiak kasu honetan, hori bagara, badula mistizismo batetik, badu simbolismo batetik, badu naturaren elementu desbainetatik edaten, eta saiatzen naiz ere hitzak, bertsoak tenkatzen. Saiatzen naiz diskurtsoa noski
ezin duzu zerbait ezin ulertuzkoa idatzi, ez da, baino hortxe burrukan ibiltzen naiz, nolatan haunpatu poema bat, eta gainera alik eta perspektiba iruditeri eta irudien aniztasun horrekin. Nik batzuetan baita argazki gintzatik edo zinema gintzatik paralelotasunak eginik, hortxe ez, fotograma desberdinak saiatzen naiz, bata bertzearen gibelean poema batean jartzen, eta esaldi pare bakoitzak bertze batera eramate, hau da, poemak ez daitezen sobera linealegiak izan, ez da, hola, irakurketa batean poema bakoitzak hainbat elementu sartzeko alegin horretan, gero ez dakit lortzen dudan, baina hortxe, eta hor koka daiteke beharra da nire poesia, baina hori kritikoek segurazki hobekego erraren lukete. Ariketa batean dabilen batek nabaritzen du, zuk entrenatzen baduzu egunero bizikletarekin, edo igerilekuan, edo margongintzan, beti joeten zara, hildo batean baino kritikoago ere izan zurekin, eta nire kasuan poema gehiago ezabatzen, baino eraldaketa handiena da soseguarena. Hau da, pertsonaren izatearekin bat datorren literaturarena. Noski, ez duzetan bat izan behar, baina nire kasuan balio dit, nire izatea nahi eta kamuflatzeko poema baitan, erran nahi duena iristarazteko ez da, baina erranen nuke itzultzen naizela, karo, Madrilen duela 12 urte bizi naiz, eta emozionalki eta bertan egoteko modua da dinezaz literatura, eta euskaraz idaztea. Orduan, joan nintzen, Madrilera, gibelen utzi nuen hainbat elementu, pertsona, ingurune, haustura erradikala izan zen nire aldetik, dena gibelen utzi eta banoa, Madrilera. Kasik, sakonean horrelako ez dut deusure jakin nahi, honekin pentsamendua izanik. Ez zen horrela, baina bar nuen oxigenizazio bat, zerotik aste bat. Ez da, konsiente nintzen. Orduan, karo, urteak betetzen ditut, urteak iragiten dira, orduan, sosegua iristen da, erreflexibitatea, irakurketak, eta orduan nik erran nuke nire kasuan bai poema eta baita testuek orokorrean zabaltasun bat esleitzen dutela. Hau da, paisaiaren zabalkunde bat eta bizitzaren topaketa bat. Ere liburu hau baita badelako itzultzen den pertsona horren, zen daiteke ni edo kanpora denbora batez edo unitzez joan den pertsona hori nola itzultzen den eta nolatan ospatzen duen edo topa egiten duen bertako jendearekin gauza honez eta ospatu barreko ez. Niretzat euskeraz idazteak suposatzen du bertako bidetatik barna ibiltzea, ez da fisikoki ez egon bertan izatea, eta nire baita erantzukizuna behar bada ere. Euskal hiztun bezala, euskal hiritar bezala, hizkuntza hori jakinki eta hala nola moldatuz horrela adiraztea, ezta? Eta baita ere bada bertze hizkuntzetan, kasuetan gaztelaniaz, adirazten ezin ditudanak adirazteko modua ere bai. Eta beti ere garratu izate, euskaraz beti baita gaztelaniaz puntualki, baina elementu zehatzak daude euskaraz idazten dudanean nik beti. Naturaren presentzia, mistika, aipatu da mistika hori, erlijioaren pixua, jara haurtzaroa, nerabezaroa oso bete-betean bizi izan dut nik gainera, Baztango haranean, basoetan, aitarekin, amarekin, izan dut oso hurbiltasuna handia baserriko inguru giro horrekin, nekazal giroarekin, horrek badu, ezat, energia handi bat, mistika handi bat, eta herriko egunerokoan ez dut zertan izan behar, baina distantziatik eta literatur eta
kreatibitate ikuspegitik badu hor, sinesmen horiek, kondairak, amatxik kontatzen zizkigun historio horiek, beldurrezkoak eta baita magiazkoak, eta bai, hor transmisio bat, ezta? Hizkuntza transmisio eta baita herri transmisio hori. Orduan, saiatzen naiz, guzti horiek nolabait, hola osatzen. Naiz eta nire kasuan ohikoa dudan edo interesatzen zaidan literatura badak konfliktibitate batetik sortzen dena, liburu honek badu eta gai erran bezala azkena parte horretan, gonbidapen bat eta argitasun handia, hau da, topaketaren eta berraurkitzearen eta itzulera ireki baten ospakizuna da. Eta orduanik, zerbait desberdintzekotan aurreko liburuetatik liburu honek izan dezakeen argia desberdinduko nuke, naiz eta itzalak badauden eta nik maite dudan erran bezala tentsido hori, talka hori, ezta? Bai literaturan, bai argazkigintzan, karo, nik gai sozialak maite ditut, lantzen ditut ere nire bizitza pertsonalean, eta orduan interesatzen zain nola zirrikit horiek uztartzen ditugun, ezta? Edo nola bizigaren zulo horiekin, ezta? Egia erran, nire kasuan, ez dut pentsatzen zer argitaratu behar dudan, edo zer egin behar dudan, ez dut planifikatzen. Nire kasuan, arratsaldero, edo aldudanean, eta nahiz idazten, testuak biltzen, batzuetan izan daiteke irakurtzen dutelako estetika hori gehiago, edo ematen didalako alderdi horretatik, baina narrazio gintzatik, poesiatik, egin bat poesia lantzen ari naiz ere gaur egun, eta joten naiz poemak edo testuak idazten, eta gero, oartzen naiz, baduala materialea. Badagola zerbait egiteko orduan, jaro. Eta beti uzten dut, hori oso garrantzitsua da, edo, bueno, nire modu naturalean da, zeren likatzen naiz ere. Hau da, egiten dut zerbait, aspertzen naiz edo erratzen dut, nahikoa. Eta uste dut eskarpetxatatxo batean, eta handik hilabete batzuetan edo, batzuetan urte batera edo itzultzen naiz, hartzen dut berriz ere hori, eta hartzen naiz. Eraldatzen, eta hor, distantzia horri esker ere, hola, eskultoriak bezala, azkeneko ikutuak ematen dizu eta hor suertatzen da badola zerbait, baina erran bezala nire kasuan da esentziazko behar bat idaztearena edo gustoko dut, baina baita ere kanporantza ateratzen ditu arantzak edo tristurak edo gabeziak, ezta? Eta horrek ere batzuetan erraten dut poesiak korekatzen nauela eta hon egiten didala, baina baita ere aitor dut idazteak batzutan okerrago jartzen nauela, hau da, egun batean, bertzelako batean, hasten naiz idazten, eta gero idazketa horren ondorioz ustuta sentitzen naiz, eta idazten ditudanak egin dira batzuetan intentsoak sentitzen naiz, hori, gaizki edo triste batzuetan edo ustuta, orduan, ez dut horri dinamika aldatu eta hori ez, bada ustuketa bat ere, bada, bai, baina azkenean hau nitz ematen dit eta gozatzen dut. Azken finean, beti iratzen duzu zure komunitatea, ezta? Eta bai, baitut idazle lagun batzuk, oso gutxi, erakusten dizkio danak, eta baina ez nahi sobera jaioa, badaude, idazleak hori joera horrekin, baino ez dakit, gehiago egin beharko nuke behar bada, baino ez dut, gero egia da, argitaratu arte, noizbait sare sozialetatik, karo, hori ere egia da, batzuetan gertatzen zait, hori aitor dut, poema bat idatzi eta oso pozik poema horrekin, eta dakit, konfiantzazko jendearekin sare sozialetako mezuekin bitartez, oparitxo gisa edo detailetxo gisa, musikarekin gertatzen ziren bezala egiten dut, baina dakidanean bertzaldetik estimatuko dutela edo bederen, irakurriko, ez? Baina bai, horrela.
ematen du helduen urterako badela hitzartutako proiekturen bat, euskaraz. Gurasoekin jarraitzen dute egiten ditugun emanaldi performatiboekin, baita iraganean Harria Sozalea, Aizkora munduan ibili, herri kirolari, orduan elkarrekin egiten ditugu emanaldiak, bai Euskal Herrian baita estatu mailan, eta horrekin jarraitu behar dugu, eta horiek prestatzen eta geruza berriak sartzen, eta hola begibistan euskarazko behar bada eskaintza hori, eta gero hor nire aldetik deus itxigabe, bai, baditut hor, bai euskaraz, bai gaztelaniaz, poesia lantxoak, eta narraziotxoak, eta, bueno, hortxe, bai, ez aspertzeko, bideak. Berez, bueno, nik berez, bai, Instagrama edo Facebooka erabiltzen dudala, edo Twitterra modu desaktiboan, baina bai hor nago, eta gero web horri bat badago, niz eta perspektiba gaztelerazkoa duen, El lenguaje de los bosques liburuaren arira nire senarrak egin zuen web horria, bera diseinatzaile grafikoa eta web diseinatzailea da, ilustratzailea izateaz aparte, eta berak asierlarretxea.comen osatu zuen hor web horria, nahiz eta nire esku dagoen informazio berria sartzea eta hor kostatzen zaidan pixka bat, eta baina bai, asierlarretxea.comen hor agertzen dira azkeniko liburuak, nahiz eta hoxen, gaztelanezko bertsioa den pixka bat, bai, moldatu behar dugu pixka bat honako liburu hau eta hurrengoetarako ere. Baditut gogokoak ditudanak eta gero ere demorarekin batzuetan aldatzen dira eta batzuetan irakurlegoaren ez dira ingustokoenak eta bai, egia da, kontrazalerako ez dudala argitaletxekin solastu ondotik ez dugu testu bat aukeratu normalian liburuetan etortzen den bezala, berez proposatu nien poema bat jartzeko, liburuan ageri ez den poema bat eta gainera mintzo zena pixka bat poesiari buruz edo poesia idazteari buruz. Orduan, irakurri dezaket kontrazaleko poema eta honako audio. Idaztea badela gibelera begiratzea, burua bueltatzea, begirada antzaldatzea. Idaztea bada egunero lehioak parez pare irekitzeko ariketa sanoa, sarna kanpora, ona barnera. Idatziz, bizitzaren akustika lerroz lerro sintonizatzen dugu. Idazketan bizigara, bizitza, jetzitako esne freskoaren gixan, eskuak bustitzeraino isurtzen zaigu. Damualdi, penitentzia, barau gau, konfesio, bederatzi hurren, bedeinkazio eta sakrifizioz egin gintuzten. Buztin urez moldeatu. Gure harimak baina ez dira portzelanazko moldeetan kabitzen. Gure arnasketa hutsak lehertarazi zituen. Honako hau luzeagoa da, baina poemarik berrienetakoen artekoa da hau, orduan maite dut ere irakurtzea. Eta aipatu dudan guzti horren inguruko dinamika dauka edo itzul bidea. Lerrokatu ginen, lerro, errolda, pasabide, izan ginen, goroldio, anker, bidezidor, paretaren kontra, pasa, zurt, luze, zubiak parez pare. Erreformek gutxiagotu zuten erorketarako joeraren arriskua. Aur ginen, kromo, kanika, bizikleta eta kantu.
heldutu ginen grunge, dark, hardcore, oskolak abandonatu genituen. Koloretako jauntzi hoiek, barroteak aterpetan bilakatu, pegatinez paretak estali, leloak bizitzan geluetan, dena kontra, denarengatik haserre, iratze belarra infusio antzaldatuetan, moztu gabeko belartxarrak ez du ez itzulbiderik, erori ginen, baldar ginen, putzu ginen, puztu, bustu ginen, zikindu, loitu, kolpatu. Lurra zen gure bandera berria, bere erraiak, guduen zelaia. Orbainek egin gintuzten, narrastiaren azalak, otxoaren begiek, arranoaren egalek. Kobazulokoak nahi gintuzten, kale ginen, iraileko irribarre, goizargi, txinparta irriño eta zirrararen algara. Hautsitako intxaur azal bakotxean desegin ziren frutaren forma zuten bihotz kolpatu hoiek. Gozotasuna iragankorra baita. Nahi izan ez genuen guzti hori baikara. Amestu ez genuen landa, loia, natur igintzaz bataiatua. Honako poemak Madrilgo poeta baten goiburua badu. Eba gailuz dena da eta honako hau dio. Goldatutako lurrak zizareak taupadatzen ditu. Lurra iraultzearekin batera, iraganaren barrunbeak nahasi genituen, zainak agerian utzi. Saietxe zurrak maskara berrietan bilakatu ziren. Agerian dena haize da lurperatzen.